Galdestuan sortu ginen. Abasoek aberri mendrea utzi ziguten, merkataria beratzek merkedokario erosten dituzte gure lurra. Gure jendearen ezurra, lurrak eta ezurra, eta badoa zurtaroa, eta gu ere bagoaz, gero eta gutxiago gara ginena, gero eta urrutiago ginena. Gerorako leku izenak agian ez besterik, Urzuia itxaso iruregi, osuruk eta txoko maitia. Jendeak misterioa ere batekin, ahoskatuko ditu izen zaharrok. Jendeak misterioa ere batekin, ahoskatuko ditu izen